Bueno, Otxandion gertatzen zen, familian hainbeste ginen gu, eta ni Otxandion jaio eta Otxandioko baserrian nire amaren anai bat eskonduta zegoen, eta seme-alaba zituen, baina dana ni baino txikiagoak, gazteagoak. Eta ni oporretan eta holan, askotan Otxandiora joeten nintzen, eta osabai eta holan, ez dakit, errekau batzuk egin kalera, behiak atera, mendira eraman, eta orduen nik baserri nire esperientzi txikia izen da alaia eta posgarria. Eta goratzen daz, behiak eraman eta nire behikutuna nuen, nirea. Eta berai, holan aretsak eta zeuden, eta han bedarra jaten, eta erramak jaitsi, eta euskurre berai eman, eta bestea yes, eta horrelako mundu txiki horretan bizi izan itzen ni.